bat igaro da Zarauzko kultur mailaren osoko bilkura egintzenetik eta herriko hainbat elkarte, talde eta eragilek kultur maila sortzea eta lehen bultzada ematea erabaki zenetik. Kultur mailak 3 azpibatzorde izateko asmoa zuen eta 3 azpibatzordeekin ekin zion lanari. Argi ikusten genuen Zarauzko kultur bizitza oso aberatsa dela. Inork nekez izan dezake zalantzarik horren inguruan eta Zarauzko kultur eskaintza egundokoa dela. Horretan lanean ari diren dozenaka eta dozenaka kultur elkarte eta taldeen lanari esker. Hori ordea atomizatuta zegoela esaten genuen eta hori guztia biltzea nonbaiten eta ikusgai jartzea urrats garrantzitsua iruditzen zitzaigun. Eta lehen azpibatzordearen lana zehazki hori zen. Martxoaren 17an bildu zenen azpibatzordea, 6 eragile bildu ziren bertan, Zarauzko Udaleko Kultura Saila eta Turismo bulegoarekin batera, eta beraien lehen emaitza Zarauzko kultura agenda osoa klik bakar batean eta urte osokoa ikusgai jartzea da, ez? Interneten edozein herritarren eskura ikusgai dagoeneko. Eta agenda hori egunero sare sozialetan Twitter eta Facebook bidez ere komunikatzen da eta zabaltzen da, ez? Eta horrez gain, eta hau da berria eta gaur aurkeztera gatozena, gaurtik aurrera eta apiriletik aurrera, hemendik aurrera hilero, herriko denda, taberna, eraikin publiko eta hainbat bazterretan kultur mailak argitaratu eta zabalduko duen agenda edo triptikoa. Bigarren azpibatzordea jaiei dagokiona da, eta bigarren azpibatzordeak zehazki martxoaren 20an egin zuen bilera udaletxean eta 12 eragile ezberdin agertu ziren, bilera benetan emankorra izan zen, eta hor argi eta garbi geratu zen eta nolabait lehenetsi zen auzo bakoitzak eta guztien artean arazo komunak eta udalarekiko harremana zein den eta gainerakoak hitz egin ondoren jai ereduaren inguruko hausnarketa bat ezinbesteko dela eta hausnarketa bateratu bat beharrezkoa dela, ez. Hor konpromiso hartu zen hurrengo bilerarako lehen dekalogo moduko bat egiteko. Dekalogoaz gain katalogoa ere bai, txaranga parekideak edo oraintsu Zarautzen izan den Senegalgo etorkinez osatutako batukada hori non lortu daiteke, nora ditu behar den, hau da, holako kontu guztiak bilduko dituen katalogo bat ere bai, ez zarauztarrek, baizik zarauztik kanpo ere edozeinek jai txukun, arduratsu, kultura arteko, parekide eta herrikoi batzuk antolatu nahi dituenak nora jo jakin dezat. Eta hirugarren azpibatzordeak aste honetan bertan egin du bilera, astelehenean bildu zen, martxoaren 31an, eta 14 talde elkartu ziren, 14 elkarte, talde, alorra ezberdinetakoak eta batez ere bi konturi heltzen dio azpibatzordean, batetik kultura azpiegituren inguruko hausnarketa. 2012an kultura azpiegituren inguruko hausnarketa sakona egin zen, horren ondorioak badaude eta orain falta dena da erabakiak hartzea eta horri bide ematea. Kultura ondareari eta horrekin lotuta itsas ondarearekin lotuta ere egundoko lana egin dela baino egiteko dagoela ere ikusten da, hori dena biltzeko, eta beraz hori dena artikulatuko duen beste taldetxo bat ere sortzea erabaki zen. Udalaren kultur eskaintzak ikastaroen aldetik zein izan behar duen ere, aztergai dago. Balorazioa ezin positiboagoa da, lehen hilabeteko bidea eta gero, eta hemendik aurrera, esan nahi duguna da, edonor kateak irekita ditula, azpibatzorde horietan lanean segitzeko. Batzuk badakigu ekitaldiak antolatzen dituztela eta ez dutela beraien informazioa bidali, gero eta gehiago dira eta asko hori gara jasotzen, baina eskertuko genuke oraindik ere bidaltzeko ohitura hori ez duenak bidaltzea.